Nori jarriko dizkiozu gure abestiak. Izen hori darama Nasker taldearen disko berrienak. Atarrabiako bandak lan berriak kaleratu du, eta lanean gehiago sakontzeko entsegu lokalean batu gara boskotearekin. Gaur, gurean, Nasker. Sé que no sé nada, atxalean kontsultara noa konfesatzera. Ea pastilla honekin pasatzen zaidan, jakin nahi nuke ze pentsatuko zen ondagoenaz. Ez dira nire egunak, ez astezia beteak, okerrago daudenak daude. Gu Nasker gara, Tarrabiatik eta Mendillorritik gatoz. 2022ko udan sortu ginen, gutxi gora bera, Tarrabiako jaietako kontzertu bat egiteko, eta hortik aurrera berriro gustatu zitzaigun, eta esan genuen, tiramos, egingo dugu kontzertu gehiago, eta hemen gaude orain. Ainoa, gitarra jotzen du, Jaione teklatua, Nerea bateri jolea, eta Aritz baso jolea, eta ni abesten dut. Ainoa baita ere abesten du. Aritzek esan duen bezala, hasi ginen inolako pretentsioi gabe, eta azkenean atera ziren kontzertu pila bat, diskak izan gabe, eta atera genuen gure lehenengo EPA, eta horrein zuen pixka bat estanda. Ez genuen espero harrera inona, eta horretan ari gara. Kontzertuak bat bestearen atzean, eta gauzekin eten gaude bai. Hasieran hasi ginen bertsioekin, eta handik 5 hilabetetara hasi ginen gure abestiak sortzen, eta gure intentzioa da lortzea kontzertu oso bat, gure abestiekin eta gero eta bertsio gutxiago jotzea, Nasker gehiago izatea. Aritz edo Karmele igual, eta Jaioneko baita ere bazeukan beste musika estilo motako talde bat, baina uste dut Atarrabiako jaietako lehenengo kontzertu hori izan zela guretzako esperientzia berria, eta hortik aurrera ez genuen ezagutzen hola funtzionatzeko modurik, ez? Azkenean Jaionetanik egon gara bakoitza bere taldearekin, egon gara urte askotan kontzertuak ematen, Karmelerekin ere talde bat izan nuen duela asko eta asko, eta ni igual 15 urterekin nire taldea izan nuen, nire lehenengo taldea, eta hortik aurrera beti izan egon naiz kontzertuak ematen, hainbeste Naskerrekin bezala, baina egin ditut, eta leku handietan ere egon gara, eta ere esperientzia desberdina izan da. Ezin dut sinetsi, eguna hasi berri da. Musikalki pop giroetan kokatzen du Nasker taldeak bere jarduna. Popa badago noski, baina gauza gehiago ere. Bai. Uste baita ere esaten dugu hori ez kritikak ez entzuteko edo. Ze jendeak askotan esaten baldin badugu rock edo post-punk, agian jendeak nik uste ikusten duen modu batean hori pop da. Orduan bazpada esaten dugu pop, baina bai nik uste post-punk, rock, baita ere dagoela. Bai, azkenan, abesti bakoitza ateratzen da modu oso ezberdin batean, abesti batzuk hasi ditugu letretatik, beste batzuk akordetatik, beste abesti batean inspiratuta, azkenean bakoitza atera da oso prozesu desberdinean, eta bestiak naiz eta denak Nasker soinu hori izan, bai direla desberdinak eta estilo desberdinak hasten direla. Gitarrek, teklatuek eta batez ere ahotsek eta azpia ahotsek dute melodien ardura. Nasker taldearen identitate mugarriak dira. Dira gitar igual goxoagoak, ez, punkean, baino batzutan saiatzen naiz ere pixkat distortzionatzen, baina hala ere ez da inoiz geratzen oso gogorra. Eta igual gauza horiek bai direla gure etiketa bezala, ja. Beti esaten dugu ari garela gure soinua bilatzen, baina igual ja ari gara pixkat soinu bat izaten. Esan duten bezala, ez dugu asko pentsatzen edo hasi ginenean ez genuen pentsatzen, hau popa da, ez? Horrela atera ziren, naturalak, baina bai jendearekin hitz egiten dugunean hori komentatzen dute. Uste baita ere Ainoa eta biok lehen abesten genuen
akustikoan egiten genituen kontzertu batzuk, eta horrekin hasi ginen, orduan ja daukagu ohitura moduko bat, eta nik uste oso ongi geratzen direla elkarrekin. Bai, azkenan erabiltzen ditugun soinu efektu berezi horiek, nik uste bai ematen diotela berezitasun hori, azkenan ez daude beste talde askolako soinuarekin, eta bueno, ematen dute originaltasun puntu hori. Zartearen legea, ez da zertan gurea, badakit maitea, ez dugu egin mesegea. Orain, garena, ez gara izan ginena. Taldearen lehen diskoa Matxenia 2 izenpean argitaratu zen 2024ko udan. Disko txikiari esker taldearen sona asko zabaldu zen, Atarrabiatik Euskal Herri osora. Ez genuen espero, ze diska plazaratu aurretik uda osoa gure kontzertuetan abesti jo genituen, orduan nahiko ohituta geunden abesti horietara, eta diska atera ostean irratietan eta baita ere sare sozialetan asko entzuten genuen, eta pilo bat harritzen gintuen horrek, ze ez genuen bat ere espero, gero baita ere Durango azokarekin baita ere nabaritu genuen olako igoera, edo gure musika famatuagoa zela, eta gutxi gora bera, egun batetik bestera izan ziren entzule kopuruaren igoera eta ezagutzen gintuen pertsonen igoera, baina guretzat zen nahiko lineala, ez ginen konturatu denbora pasa ostean, ez? Da orain zer gara gu, behintzat bide lagun, naizen honen zati bat begirako zorrizu. Debuteko disko hori Erbitu estudiotan grabatu zen, Josu Erbiti bera aritu zelarik soinu teknikari lanetan. Taldeak kantuak bazituen, baina Erbitiren lana garrantzitsua izan zen azken emaitzan. Eraman genituen 6 abesti horiek, batzuk nahiko pintzekin esaten genuen, ez genekileako nolakoa zen grabatzeko prozesu hori, eta bueno, hor Josuk asko lagundu zigun, Erik ere Gonzo laguntzen lehenengo diskoan, eta bueno, asko aldatu ziren abestiak eraman genituenetik, gero azken emaitzara arte. Ezin du sinetsi kantua, gero izan zela singela, egin genuen aste batean, edo pizko bat gehiagoan, izan zen azkena, eta horrela atera zen. Osea, ia da Josuren soinua horrela ez zegoen gure entsaio gelan, ez? Batez ere materialaren gatik eta produkzioaren gatik. Baina, batzuk bai sartzen dira, ateratzen diren bezala. Beste batzuei bai eman genizkiela buelta gehiago, adibidez, ezain berriari, nik uste hori, eta bide lagunen ere lagundu zuen Josuk desente, baina bai, eske berak asko daki eta oso ideia ona ditu, bai. Martxoan berriz, Nasker taldeak Gazteon eskutik ekimenen kantu egin zuen Flako Fonkirekin elkarlanean eta Kirikiren gidaritzapean. Aurten izan da, eske aurten gauza asko pasa dira. Bai, gainera sormen prozesua oso desberdina izan zen. Kilikirekin grabatu genuen, ia dena ordenagailuarekin, nahiko presaka baita ere, denbora oso gutxi izan genuen. Eta batean bideoklipa, baita ere gure lehenengo bideoklipa izan zen momentu bat, non esan genuen, ostras, musikaria gara ez, pixka bat, bai, baina bueno, oso esperientzia polita eta gero baita ere jaialdian jo genuen eta jende pila bat zegoen, izan zen nahiko
nahiko polita. Abesti horretan, kolaborazioa izatean, hasten dira bi talde edo pertsonen arteko estiloak, eta bai atera ginela pixkat gure estilotik, hurbiltzeko bestera, eta bestia izan daiteke desberdinagoa gure bidezkotako abestiekin konparatuta, baina emaitzarekin pozik. Nashker taldearen musika referentziak garatuz joan dira denboraren poderioz. Hasieran ingelesez abesturiko musika zuten eredu, eta horren eraginez zenbait kantu egin zituzten horrela. Askotan gogoko izan ditugu atzerriko talde pilo bat, eta igual hortik hartu ditugu gure estiloa. Ditugu talde batzuk, adibidez, Heinz taldea, direla Madrilgoak, horiek oso referente potenteak dira guretzat, edo Fontaines DC, Amiland the Sniffers, horietakoak, baina egia da hemen Euskal Herrian geroz eta gehiago ari garela ikusten eta hartzen beste taldetako eta garaikideak diren taldeen estiloak. Nik esango nuke pertsonalki nik geroz eta gehiago Euskal Herriko musika entzuten dudala, baina estudiora datozen erreferentziak igual dira gehiago kanpokoak. Azkenean, hartzea referente bat garaikidea dena eta gertukoa dena, eta hori egitea momentu berean, igual horrek ez du zentzu handirik, ez? Nik uste baita ere dela gehiago gazteagoak ginenean asko entzuten genuen musika hori ez, ingelesez. Eta baita ere elkarrezketetan asko esaten dugu, orain geroz eta gehiago entzuten dugula euskerazko musika. Igual ingelesez ditugun abestietan bai daukagula mezu zorrotzagoak, ez? Eta azken finean, hobe baita ere, ez? Zuk idazten duzu sentimendu pentsamendu batetik, baina zurea da eta igual ez duzu nahi ez da jendeak literalki ulertzea zerbait. Jendea ez da horren beste letran fijatzen, igual ikasten du letra, baina ez da konturatzen zein den mezua. Ja, nik uste bai musikalki nahiko alaiak garela edo bai poperoak, eta agian da horregatik pertsonalki eta uste dut nahiago dugula ez ulertzea super argi zer esan nahi duguna edo nik entzuten dudanean musika bat literalki edo pelikula bat dena oso ongi eta modu zuzen batean azaltzen duenak aspertzen naiz eta agian bai nahiago dut entzutea musika bat ez dena horren argia. Nashker taldeak melodia goxoak lantzen ditu, baina letra asko zuzenak bezain kritikoak dira. Diskoa zabaltzen duen intro abestia eta Iruña behiek esaterako badute hartzaile zuzen bat. Lehenengo abesti hori ez dut oso argi gizonei den, baina bai dagoela hor imaginario horretan eskatu ez duzun iritzi bat ematen dizun normalean gizon bat, ez? Baina izan da pixkat denetarik, ez? Nik uste denez estena bat han maskulinizatua azkenean entzun ditugun iritziak asko gizonezkoena dira. Eta horregatik agian bai. Baina nik uste Iruña Bel dela argiagoa, ez? Horrekin. Bai, Iruña Bel bai dela zuzenean gizonei. Gizonei, bai. Eskera aurkitu duguna. Gure abestiei buruz edo gure estiloari buruz dauden ezakit iritzi batzuk edo deseroso sentiarazi gaituzten gauzak. Batzuetan ez dira ez da esan, Eta zuia zaude toki batean ez zaudena eroso sentitzen, igual jendea gero da majua eta horrela, baina zuia zaude pizkat modo kaktus de que miras, ja hozka egiten aurretik. Eta horregatik egin genituen ere bai, hori, interpretatzen ditugunean esateko, hemen gaude. Eta Iruña Belek badu mezu bat hori oso zuzena.
Da pixko bat azkenean, bai direla gure aldarrikapenak eta emakumeak eta genero disidenteak oholtzaratu behar garela eta horrekin goaz atope eta bestietan ere hitz egiten dugu horri buruz, baina egia da batutan egiten dugula elkarrizketa bat eta gero titularra da beti ez dakiz zer gizonei buruz hitz egiten, orduan gaude berriz gizonei buruz hitz egiten, Bai, gure musika geratzen da bigarren plano batean eta azken finean bai, garena gara, gure baloreak ditugu oinarri moduan eta aldarrikatzen ditugu gure abestitan, baina gure erabakia da hori aldarrikatzea gure abestitan eta gero guk nahi duguna da musika talde bat izatea ez. Hori azken finean gure irudia erabiltzea zerbaitetarako, zure onura den zerbaitetarako, ze azken finean horreko aita ere egiten du kontrakoa. Bai, garela musikariak. Zergatik gara emakume musikariak. Ulertzen, como futbola eta emakumeen futbola. Pues ez. Orain aurkezten ari diren nori jarriko dizkiozu gure abestiak diskoa ere Erbitio estudioetan grabatua izan da. Bigarren lanean taldea ideia argiagoekin sartu zen grabaketara. Hori da, oraingoan Erbitioekin grabatu genuen berriz, Erik zegoen laguntzen baita eta Ander izan genuen ere niri laguntzeko teklatuekin. Hasieran lehen biziko diskorekin basatzen zitzaigun, iguala bestiren batez zerbait ez gintuen konbentzitzen, baina ez genekin esaten zer zen, eta orain pixkat argiago izan dugu. Oraindik gaude gure soinua bilatzen eta hori, baina baditugu behintzat, norabide bat badugu behintzat. Gehitzeko baita ere bigarren epean hasi ginen egin genuen preprodukzio bat, joan ginen, grabatu genituen maketa batzuk eta gero joan ginen etxera ikastera eta hortan baita ikusi genuen aldaketa desente. Baina bai, bigarren epean baita ere joan garan ikuste konfiantza gehiagorekin eta bai hori nabaritu dut. Ander Untzagar lagundu gintuen, batez ere ni teklatuarekin, eta bere lana batez ere izan zen melodiekin laguntzea, melodiaren batekin arazoak bazeuden ez bazikitzaigun gustatzen proposamen berriak, eta horrez gain utzi zizkigun bere teklatu eta materialak, orduan aukera gehiago izan genituen, eta aukera zabalago horiek ekarri zuten disko honen emaitza. Deitu genion Josuri, eskatu genion noiz genuen joan, eta data itxita gero esan genuen, data horretaraino, zenbat abesti egin dezakegun. Eta azkenean atera ziren 5 abesti, eta super ongi eta super gustora. Entzun diot Gorka Urbizuri azken asteetan pare bat aldiz berak behar duela deadline bat eta orduan jartzen dela lanean. Eta guri gertzen zaigu berdina. Guk ez badugu estudioa erreserbatzen, ez dago abestirik, baina igual kontzertuekin ere, entzaiatzeko eta pila jartzeko beti behar dugu hori, deadlinea eta data bat. Diseinu lanean ere jarraipen bat egon da, 2 diskoen arteko lotura eginez. Rosa Olagu artista arduratu da artelanaz, Nasker taldearen iruditegia osatuz. Diseinu guztiak Rosa Olaguek egin ditu, beraren estiloa asko gustoko genuen, super gustora geuden bere diseinuekin eta bere lanakin, eta esan genuen, uda hontako kartela, flakorekin egin genuen abestiaren portada berarena da, eta azkenean ere gure azken EP honen portada eta diseinu guztiak, guztia egin du bera, eta asko gustoko dugu bere estiloa eta uste dut Naskerrekin lotura duen diseinu bat da. Lortu dugu zerbait oso berezia uste dut berarekin, zerbait oso desberdina baita. Eta gainera orain dela urte bat atera genuen lehenengo epea, eta ez gara horren beste aldatu, eta horregatik baita ere aukeratu dugu honekin jarraitzea, eta superpozik gaude azkenean da Iruñako neska bat, gauza asko daukagu amankomunean, eta gure diska egongo da ia uste dut plataforma guztietan Spotify izan ezik, baita ere gure kontzertuetan fisikoan jada daukagu baita ere, gure musika jada ez dago Spotifyn. Eta erabakia hartu genuen justo diska berria atera behar genuelako eta uste genuen zerbait esan behar genuela
Eta baita ere beste musikariekin hitz egiten eta erabaki genuen hau zela erabakirik hoberena. Eta hori, animatzen dugu baita ere fokoa jartzera entzuleetan arpidetzak entzeko eta ez dugu musikarietan jarri nahi ardura, presio moduko bat, ez? Isiltasunean murgilduz bakar bakarrik doa zeruaren erdian nire bihotzarekin dantzan egunez zerua estaltzen gauean xuxurlaka zure izpiak nire barrenean saltoka doaz tauparen ametxan nirekin zatozen esan beti da zurea argia gauaren bidean. Atarrabian eskaini zuen bandak bere lehen emanaldia, eta gerora, Euskal Herri osoa zeharkatu dute, gaztetxe, taberna, txonda eta festival handietan arituz. Hasi ginen Atarrabiako txondagunean Gazte Kontseilloaren eskutik, gu bertan parte hartzen dugulako eta bar, eta sortu zen ideia kanpoko talde bat deitu ordez, zergatik ez dugu sortzen guk talde bat eta kontzertua guk egin, eta hortik sortu zen Nasker, ondoren egon ginen Leitzan, Jaioneren herrian eta Mendillorrin, Aritzen auzoan, dena nahiko gertu, eta hortik aurrera gutxinaka hasi ginen Nafarroatik mugitzen. Horiek aparte gure lehenengo kontzertua izan zen Mendigorrian, hortik hasi ginen Nafarroatik mugitzen, ja iruditzen zitzaigun nahiko lokura, superpozik deitzen gintuztenean, eta gero egin nuen salto Euskal Herriko beste toki batzuetara, eta orain igual normala ikusten dugu Bilbon kontzertu bat izatea, baina benetan da lokura bat ez eman genuen salto hori. Udan jo dugu leku pila batean, azkenan jo dugu Atxoznetan, herriko jaietan, gero tokatu zaigu festivaletan ere jotzea, jo dugu oso leku desberdinetan, eta azkenan bakoitzak badauka bere xarma. Leku handian jende asko dago eta guretzat oraindik oso fuertea da ikustea jende asko zura bestiak dakizkiela eta zuria besten dizkizutela, baina gero jotzea ez dakizte herri txikitako txoznan badu bere xarma, jendea dago gertuago, gauza bakoitzak badu bere parte ona eta txarra. Disko berriaren lehen kontzertu ere Atarrabian egin dute, Kulturretxean. Aro berriaren lehen emanaldia izan da, bira berri baten hasiera. Atera dugunez bigarren EPA, probestuko dugun negua ematengo kontzertuak eta aurrengo udare bai. Ziralean egin genuen Atarrabiako Kulturetxean, gure bigarren kontzertua hor. Eta bagoaz zentralaretora, Iruñera tokekin, abenduak 2an. Erosi sarrerak, mesedez. Eta baditugu ere urtarrietik aurrera beste batzuk, baina oraindik ez ditugu esango, ez? Bai, kafeantzokikoa... Bai, esan Urtarriak 29 kafeantzokian egongo gara, osteguna dela, baina super gustora. Planazo, nik uste baietz, berez. Focus, on central, bai. eta kafeantzokia. Hoi da. Erosi sarrerak. Erosi sarrerak, mesedez. Erosi bi. Uno pati y otro pa tu culo.